arrakasta asko sekak eta gauza txuguna egiteitu zue. Zenba perretxiko mota eukitzeitu zue, eta perretxiko aparte beste hainba gauza bai, ezta? Bai, gauza desente. Perretxiko motak saiatzen geha izaten, motak. Gertatzen dena, hemen nahiko zea gaituk, Ohitura ABC, no? Bai, baina hemen, dudabarriko ziza, esan barrik ez. Hori erreginetako bat, hemen, Euskal Herri, ezta? Eta gero, ziza horia ere ibiltzen da, baina gibel urdina da perretxiku bat oso preziatua. Ez que zona eken plantxan gibel urdina, Bai, oso ona. Gertatzen dena, zomorro desente atzen zaio. Eta, claro, jatetxe mailan da, bueltatu iten da. Defekto bat bezala ikusten da. Niko galdera bat, gaina esango da. Hor beti zio gibel urdina betiko izatekela berdiakena, kokodriluan azala bezala zekakeno. Baina horke urritxan barrune asko zaudeak, ez da? Bai, pila bat. Rusula dia, oiek, perretxiko oiek. Eta igualdi rusula hori adibidez batzu zuek gorrilla. Bestiak, berdindik. Hori berdin du. Hori rusulan familian dena da. Gero esango jo. Baina bati bat hori da oso importantea. Zatik, bestia ez da usten. Amandita. Zatik, esan deuna leheno perretxikoekin, euriakin igual, desberdina agatzen da, eta enborra moztuta, gaina atatzen da arrautza batetik. Hau bezala. Amandita txarra. Orduan, arrizko txada. Hor kontu zibile bai. Baina gero, zuk esan bezala, horlegi hori, niretzako da goxoena. Zein, gorrilla? Horlegia. Eta zeatik angerte gibel urdina eta gero horlegia egonena. Eta hor askotan, basio bat more antzekua ekena, oso polita ekena, nire juten aukenean beti dudakin, hartu ez hartu, eta azkenien, esate, hor utziko jat, beste batzu bazezka zestan, eta ez jat hartzegatik hartuko, ez da? Ez que, baki zepatatzean, gutxi dagonean, dena ona. Guantzu zande gehia. Asko dagonean... Aukeratu. Aukeratu jesu. Normala da nezela, karo. Da gero beste perretxikoa dago, oso arriskutsua, urritza. Urritza, lehen garai baten, ibitzezan hemen asko. Urritza, dek perretxiko bat, oain udazkenen, atatzen da, eta jende asko biltzen du. Goxoa gateko, baina oain, esateko nahiko arriskutsua dela. Baina, bueno. Behintzat, konzeju bat, mendia jundakoan, kontu zibili. Eta ez bakizu utzi lasai. Utzi lasai. Zer, gaina beste askotan gertatek jendiak hartu, hartzeagatikan, gero alperrik eman etxea, basuretan bukatzeko gaina, ez da? Hogeto daun lekun utzi, eta basua lasai utzi, ez da? Haladek. Zeindek perretxikoa arrakasta gehiena dakana? Bueno, nik ontxoa. Ontxoaek, no? Erregina, izango. Ontxoaek erregina. Ontxoa... Gaina ez hemen bakarrik, mundu guztine. A ber, gertatzen dana, perretxiko adibidez, hemen dago, perretxiko bat oso gutxi jaten dana da, karazpina, edo mortxela. En cambio, hori, perretxiko hori, bai alemanin, bai frantzin, da estimatuena. Esan diteke dela perretxiko galestina, munduko perretxiko galestina. Haure katalanantzako glabeletxeek, adibidez. Baina txikia bosten zai, Bai, txikia, hola itxita, irikitzik genian ja batez. Eta perretxiko badek, baina hemen erabili izan da, jatetxetan da, foakin da, hola, trufakin da, alduna, ez da? Baina bai, ontxoadek erregea. Ontxoadek erregea. Eta azteko, adibidez hemen, guain goz pixkat hemengo eta zitengo, ontxoak, a ber, ni bazekit, Giota altuak askotan Piriniotakoak eta hor gorra etortzeitu, jendiak asko gustatzen zaioe, gio kostaldekoak, baino gio xamorrok askarra rapatze ziok, gio hemen ohitura asko ziok, Burgos, Soria, alde hortaka. Nik adibidez arraietan tarifako bizigua naio. Baina hiri, zeindek onjo eharrena esango genike? A ber, esango nuke nik Pirinoko ontoa topatzen mazu, hori da, oberena. Oberena. Bai. Nei patxi trulak ere aitan zukaldari izaten, ni ekartze zinean, Pirinotako onjua. Bai, eta gero hor bazeok irati alde basoiek eta gero baze lekuk osona. Altura pixkatek lagundu itezio. Bai. Gero gutezea, Zamora aldea, adibidez, eta Zamoran pinutegi asko eta ona, ontozaletzako dago. Eta hortikan Leonea gutezea, eta Leon da, baita ona, baino epelagoa, orduan. Lehorragoak, bezala. Aulagoa. Aulagoa, zapore aldetik. Bai, eta hori bakarrik ez, somortxua, somorra gehiago.
berotasuna gehiago daulako. Karo, karo. Eta Zamora da, hor daude, Sierra Culebra toiek oso, gorrak. Baina, karo, batzutan gogortasun hori, niri hainbeste kostek izaitu gustatzea, ez da txarra, ona, kualidade on bat da. Egunak aguantatzetu, ondo dago. Baina jateko, oain bakiten hau betzau, hauek dira niretzako xamurrago. Xamurrago, bale. Bere gogortasunakin, xamurrago. Hombre, hori ere bai azkenean guztuak, joik, bakoitzan guztuak eta bakoitza zena joune bai, ez da? Hori horrela da. Gero du da berreko ziza, baita ere da, hemen alaban da hoi asko jatute. Nik betik esaten dala perretxiku bat, jende asko esaten, eska hori ez da hainbeste pagatu. Nik betik esaten hori erabili berda trufa bezala. Gutxi, sabore asko ematen du lako. Igual tortillita din, da gordinik gainean, trufa bezala, no? Porque nahiko zapore ematen dio. Erozin gauz, erozin platera itezu eta botatzezu ale batzu xixeta, jo. Eta gauza gutxikin, ohitura hori ez daka jendiak.